Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongetorriak egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduan gaude dagoeneko, abenduak 1 eta ostirala da. Gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu Rosa Ramos, Berriozarko euskara teknikaria, Era izeneko plataforma digitala atera dute eta horren inguruan arituko da. Gainontzeko edukiak betikoak izango dira, beraz, has gaitezen beti bezala lehendabizikoz efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1347 urtean, Italiako Messina, Genova eta Venezia hirien bidez, izurrite beltza Europan sartu zen. Historiako epidemia gogorrenetarikoa izan zena. Mende batzuk geroago, 1955 urtean, Alabama estatu batuetan Montgomery hirian, Rosa Parks izeneko emakume beltzarana ez zion gizon txuri bati bere eserlekua utzi autobus publiko batean. Horrek herrialde horretako beltzaranen eskubideen aldeko borrokari hasiera eman zion. Egin dezagun aurrera magazinarekin, gaurko eta aste honetako edo asteburu honetako agenda ikusten. Gaur arratsaldeko 8:00 Baluarte Jauregian Demode Kuartet taldearen eskutik musikal bat aurkeztuko dute, musikal guztiak edo ia izenburua duena, 12 euro balio du. Gaur ere, geroxeago gaueko 9:30 Central Cafe Antzokian beste kontzertu bat eskainiko da. Iseo and the Dado Sound and the Mouse Hunters. Sarrera 13 eurokoa da. O sea, parecías un político de verdad. Bienvenidos nuestros tertulianos. Con nosotros tenemos a... Gaur ere gaueko 10:00 Zizur Nagusiko kulturetxean musikal bat ikusteko aukera ere egongo da. Idiot Show izenburuarekin sarrera 8 euro balio du. Bihartik abenduaren 9:00 arte, Hemingwayren Iruñeko gustokoen zituen txokoak ezagutzeko aukera izango da, bisita gidatu batzuen bitartez. Iruñeko udaletxe plazatik aterako dira, guardiko 12 laurden gutxitan, eta doakoak dira, baina inskribatu behar da aurretik. Bihar ere, eguerdiko 12etan Euskaltzaleen topaguneak ekitaldia antolatu du Iruñean, Euskaraldia izenekoa, eta Iruñako udaletxe plazan izango da. Bihar ere, arratsaldeko 8:00 Central Cafe Antzokian musika jaialdi bat eskainiko da. Rockin' Winter Festival izenburuarekin sarrera 3 euro balio du. Baina aita ezin du lorik egin! Igandean, eguerdiko 12etan Central Cafe Antzokian aurrentzako musikal bat eskainiko da. Euskeraz izango da, Ane eta Oe egalaria izenburuarekin eta doakoa da. Igandean, Nafarroaren eguna dela eta Arturo Campion, Emilio Doloriz eta Julio Ataldilek Nafarroaren urrezko domina jasoko dute. Eguerdiko 12etan izango da Nafarroako artxiboaren fatxadan eta Usue Barkosek izango da saria emango dienak. Egunkarietako azalak aztertzeko unea iritsi da eta beti bezala hasiko gara Diario de Navarra egunkariarekin. Goikaldean lerroburu nagusian, oposizioko alderdiek Nafarroak Espainia osoko zerga sistema okerrena izango duela diote. Azaleko argazkian, Pablo Urbina, Ander Herburu, Maria Aiestaran eta Sofia Esparza musikariak agertzen dira Atarrabiako kulturetxean urrengo lerroburuarekin. Talentu gaztea Nafarroaren egunerako. Eskuineko zutabean 5 berri ditugu. Lehendabizikoan, hilik kanpanas herrian karbono dioxidoa arnastu eta gero. Bigarrenean, Altsasuko gizon bat zendu da bere traktorean harrapatuta gelditu eta gero. Hirugarrenean, Nafarrek ongizatearen maila gorenean BBVaren iritziz. Laugarrenean, Osasunak Nastic futbol taldea jasotzen du elurrari arreta jarriz. Bosgarrenean, Europako talde zaila Helbetiarentzat. Diario de Noticias egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian Siemens Gamesako kontseilari ohiak
3 milioi euro jaso zituen bere irteera dela eta. Azpian azaleko argazkian Ander Herburu, Maria Aiestaran, Pablo Urbina eta Sofia Espartza musikariak agertzen dira hurrengo lerroburua lagundutak. Nafarroak talentuarekin egiten du soinu. Kirolari dagokionez, horiz nabarmenduta 3 berri ditugu. Lehenengoan, Bundesligako buruak anaitaren taldean Europako Eskubaloia Federazioan. Bigarrenean, elurrak arriskuan jartzen du gaurko Nastik eta Osasunaren arteko partidua. Azkenik Zabaltzak fiskoren isuna aurrekontuan aurreikusten zuen. Eskuineko zutabean 4 berri. Probintzia auzitegiak El Molino kasua berriro irekitzea agintzen du. Bigarrenean, kontsumoaren handiagotzeak BPG-aren urteko ehuneko 3,2 bultzatzen du. Hirugarrenean, 77 urteko altsasutar bat zendu da bere traktorean harrapatuta gelditu eta gero. Laugarrenean, Iruñako gobernuak UPN-arena baino 260.000 euro gutxiago kostatzen du. Gara egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian hezkuntza publikoak amabidera bideratzen du irakasleen langabezia eta gero. Ondoan hurrengo berria dugu. Frantziako espetxeen kandadu kopuru handiak giltza asko erabiltzera behartzen du. Gero orekateek dugu azaleko argazkian eta alboan lerroburu hau. Durangoko azokarako bidean egitasmo berri ugari. Beherago Fermin Muguruzaren hitzak ditugu. Diska hau ez da kolaborazio bat soilik, nire bizitzaren zati garrantzitsu bat baizik. Behekaldean Rebeka Uberaren Aralarreko koordinatzailearen hitzak ditugu. Alderdi bezala gure ekarpena egin dugu, baina orain beste baliabideekin izango da. Berria egunkariarekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian, gizonek baino 10.000 euro gutxiago irabazten dute andreek urtean. Azpian azaleko argazkian txillidaleku berriz irekitzeko inbertitzaile bat aurkitu dute. Ezkerreko zutabean berri asko ditugu, hasteko 7 hautagaitza, 7 Katalunia. Beherago euskararen normalizazio lanetan konplize gisa aritu nahia berretsi dute. Horren azpian, Taubira ministro ohiak gogoratu egin du bakegile taldeak egindako lana. Beherago, irakasleek ere grebaren bidez kaleratu dituzte beren eskakizunak. Kulturari dagokionez, memoria eta itzulpena Angel Lertxundiren liburu berriaren kontakizunean. Beherago, Federiciren Kaliban eta Sorgin euskarara erakarri du Estafandrako taldeak. Azkenik Euskal Herria Irratiaren webgunean, Berri txarrak taldearen Gorka Urbizuren hitzak ditugu. Infrasoinuak eguneroko zarataren azpian dauden hotsak dira. Horren ondoan zuritzen ari da Nafarroa, elurrari erreferentzia ginez. Beherago, 100 makinatik gora elurrari aurre egiteko prest. Leitzaran itxi dute elurragatik. Eta azpian elurra kentzeko 54 makina prest daude Nafarroan. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.
Gaur elurra protagonista toki askotan, iparraldeko haizea lagun zaparrada mardulak egunean zehar, giro hotza nagusi eta elurra 200-400 metrotan. Bihar goizean berdintsu jarraituko du zaparrada botako ditu nonai eta ipar partean trumoiak jo eta txingorra botako du goizaldean. Elurkota 300-400 metro inguruan kokatuko da. Egunaren bigarren partean berriz ekialdetik mendebaldera atertzera egingo du eta elurkota 500-600 metro ingurura igoko da. Haizeak iparraldetik jotzen jarraituko du, zakar haizegunetan eta temperaturan aldaketarik ez. Barnealdeko hainbat tokitan izotza egingo du eta mendinguruetan handia. Igandean eguraldiak hobera egingo du, baina hotz galanta egingo du. Arratsaldean zerua txukunduz joango da eta ostarte ederrak irekiko dira. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da arratsaldean ekialdekoa nagusituz. Temperatura maksimoak larunbatekoak baino gradu pare bat altuagoak izango dira. Temperatura minimoak berriz oso apalak izango dira eta ja barnealde osoan izotza egingo du. Ikus dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruñ herrian eta zizurrekin hasiko gara. Zizur debekatu batetik zizur aske batera, emakumeentzako zizur nagusiko leku arriskutsuen mapa aurkeztu egin da. Baita aldaketerako proposamenak ere guztientzako zizur seguru bat eraikitzeko. Egu berrietako lehenengo erakusleio lehiaketa 2017. Zizurko nagusiko udalak lehendabiziko aldiz egu berrietako erakusleio lehiaketa bat antolatu du. Interesatuta daudenak udalaren webgunean xehetasun guztiak aurkitu ditzakete. Tiebas herriarekin jarraituko dugu. Kirola, hezkuntza eta kultura arloko ekintzak egiteko diru laguntzak. Deialdia kontzejuan antolatu ez diren 2017an egindako ekintzen gastuetarako da. Urte oso baterako diru laguntzak dira eta eskaera egiteko epea abenduaren 15ean bukatzen da. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Bestalde, gimnasioaren funtzionamendua eta legeen inguruko informazioa udalaren webgunean aurki daiteke. Udalak kontzejuko gimnasioa eta era egokian erabiltzeko informazioa argitaratu du. Atarrabiarekin jarraituko dugu. Garapenerako lankidetza proiektuak diruz laguntzeko deialdia. Proiektuak Atarrabiako udaleko laguntza bulegoan aurkeztu behar dira 2017ko abenduaren 12ko ordu biterdiak arte. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Nafarroako jauregian bisita gidatuak egiteko plazak erreserba daitezke jadanik. Doakoak dira eta azaroaren 24tik abenduaren 1 izango dira. Interesa dutenek plaza erreserba dezakete azaroaren 20tik aurrera 948-012-012 eta 012 telefono zenbakietara dei eginez. Kontribuzioa eta zerga bateratuak 2017ko bigarren 6 hilabetealdia igorri da. Epea 2017ko abenduaren 20an amaituko da. Helbideratu gabeko erreziboak ordaintzeko moduak ikusteko bisitatu udaleko webgunea. Bukatzeko Iruñea ikusiko dugu. Iruñeak gazte sortzaileen trukea bultzatuko du Logroño, Gasteiz, Murtzia, Soria, Malaga eta programan parte hartu nahi duten hiriekin. Udalak hitzarmen bat onartu du hiriko gazteen mugikortasuna eta ekintza artistikoak sustatzeko. Honela, Iruñeak beste erkidegoetako artistak jasoko ditu eta era berean hemengoek beste probintzietako lekuetan egonaldiak egingo dituzte. Bestalde, Iruñeak bere elurrentzako plana aktibatu zuen atzo. Eguraldia aurreikusita jarri zen martxan. Sistema honen bidez 200 pertsona inguru eta 9 ibilgailu mugiarazi daitezke eta gaur dagoeneko praktikan jarri dira egin duen elurra dela eta. Udalaren osoko bilkurak IESaren nazioarteko egunari buruzko deklarazio instituzional bat onartu du. Gaur abenduak 1, IESaren nazioarteko eguna dela eta gure osasuna, gure eskubideak leloa defendatuz, udalak gaixoak laguntzeko eta gaixotasuna saihesteko neurriak hartzearen aldeko aldarrikapena egin du. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea.
Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia sarriguren kurrikuluna bidali partes@sigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017-2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez, eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur Nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfllingua.com helbidera. 2 erizain behar dira, goizez edo arratsaldez lan egiteko. Iruñan interesatua bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com helbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatua bidali kurrikulunak javierallumier@hotmail.com helbidera. Gozogile laguntzailea behar da Atarrabian, ordutegia, goizeko 5:00 eguerdiko 12:00. Kurrikuluna bidali baltasarjorgeperez@yahoo.es helbidera. Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira, ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da, Iruñaldean lanaldi osoan, astelehenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro. Kurrikuluna bidali procesoauxiliar@gmail.com helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da, Iruñaldean oporraldia betetzeko, urteko soldata gordina 19.762 euro. Kurrikuluna bidali seleccioneducadoresociales@gmail.com helbidera. Jangelako zerbitzaria behar da, Zizur Txikian, ordutegia 12:00 5:00 arte, eta astean 2 egunez, arratsaldeko 8:00 itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bideabi.com helbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin, lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali juanelizalde@petronavarra.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera.